Kaixo, zer moduz? Hola, ¿qué tal? ¿Quieres aprender a hablar euskera de una forma simple y divertida? Si es así, aquí tienes a tu disposición esta videolección para que puedas avanzar paso a paso. Basque Lingua te va a ayudar a hablar euskera como un hablante nativo, como un euskaldun de toda la vida. Espero que te sirva y que te guste. Recuerda suscribirte para no perderte ninguna lección. Adelante, aurrera. Ikasgai honetan, zera barneratuko duzu. En esta lección vas a asimilar lo siguiente: a preguntar y decir cómo es alguien, quién es de una forma determinada, qué tiene alguien, quién tiene algo concreto, cuánto es algo y cuánto vale algo, etc. Aurrera, adelante. Gogoratu, barkatu, barkatu. Repite conmigo, barkatu. Esan berriro mesedez. Esan berriro mesedez. Eskerrik asko, eskerrik asko. Astiro mesedez, astiro mesedez. Ulertu duzu, ulertu duzu. Bai, ulertu dut, bai, ulertu dut. Ez dut ulertu, ez dut ulertu. Errepikatu egingo dugu, vamos a repetir. Siempre entonación y pronunciación, mejorando. Aurrera. Barkatu, barkatu. Esan berriro mesedez, esan berriro mesedez. Eskerrik asko, eskerrik asko. Astiro mesedez, astiro mesedez. Ulertu duzu, ulertu duzu. Bai, ulertu dut, bai, ulertu dut. Ez dut ulertu, ez dut ulertu. Gogoratu, recuerda, ez dut. La D se convierte en T. Errepikatu, ez dut ulertu. Oso ondo, aurrera. Informatikaria, informatikaria. Informatikaria gaztea da, informatikaria gaztea da. Nor da gaztea, nor da gaztea. Informatikaria. Nor da gaztea, informatikaria da. Informatikaria da gaztea, informatikaria da gaztea. Gaztea, informatikaria da. Gaztea, informatikaria. Gogoratu, recuerda. La pregunta se corresponde con el elemento nor, es decir, lo que se pregunta es nor, ¿quién? Nor, la respuesta es informatikaria. Entonces, podemos contestar normalmente cuando en una conversación informal se contesta informatikaria. Nor da gaztea, informatikaria. Y luego podemos ir completando la frase siempre teniendo en cuenta que informatikaria da, es decir, la pregunta se corresponde al elemento nor, ¿quién? Nor informatikaria, nor da informatikaria da. Siempre estos dos elementos en verde tienen que estar juntos. Entonces, fíjate en la segunda frase, informatikaria da, y en la tercera, informatikaria. Todos los elementos que estén siguientes en la pregunta se pueden poner en el orden que sea y por delante o por detrás. Pero nunca se puede meter dentro de informatikaria da, es decir, entre informatikaria, la palabra informatikaria y la palabra da. Bien, teniendo esto en cuenta, vamos a repetir. Errepikatu egingo dugu, nor da gaztea, nor da gaztea. Informatikaria, informatikaria. Tú vas repitiendo conmigo. Informatikaria da, informatikaria da. Informatikaria da gaztea, informatikaria da gaztea. Gaztea, informatikaria da. Gaztea, informatikaria. Nor da gaztea, gaztea, informatikaria da. Nor da gaztea, informatikaria da gaztea. Oso ondo, aurrera. Informatikaria gaztea da. Nolakoa da informatikaria? Nolakoa da informatikaria? Gaztea, gaztea. Gaztea da, gaztea da. Gaztea da informatikaria. Gaztea da informatikaria. Informatikaria gaztea da. Informatikaria gaztea da.
Venga, repetimos. Nolakoa da informatikaria? Nolakoa da informatikaria? Gaztea. Gaztea da. Gaztea da. Gaztea da informatikaria. Gaztea da informatikaria. Informatikaria gaztea da. Informatikaria gaztea da. Osondo, aurrera. Idazlea dotorea da. Idazlea dotorea da. Nor da dotorea? Nor da dotorea? Idazlea. Idazlea. Idazlea da. Barkatu. Idazlea da. Idazlea da dotorea. Idazlea da dotorea. Dotorea idazlea da. Dotorea idazlea da. Errepikatu. Nor da dotorea? Nor da dotorea? Idazlea. Idazlea. Idazlea da. Idazlea da. Idazlea da dotorea. Idazlea da dotorea. Dotorea idazlea da. Dotorea idazlea da. Osondo, aurrera. Nolakoa da idazlea? Nolakoa da idazlea? Dotorea. Dotorea. Dotorea da. Dotorea da. Dotorea da idazlea. Dotorea da idazlea. Idazlea dotorea da. Idazlea dotorea da. Errepikatu. Nolakoa da idazlea? Nolakoa da idazlea? Dotorea. Dotorea. Dotorea da. Dotorea da. Dotorea da idazlea. Dotorea da idazlea. Idazlea dotorea da. Idazlea dotorea da. Osondo, aurrera. Gogoratu. Gogoratu. Nor zara zu? Errepikatu. Repite la pregunta. Nor zara zu? Y ahora te contestas. Zuk erantzun. Zuk erantzun. Nor zara zu? Ni naiz. Ni naiz. Nongoa zara? Nongoa zara? Koa naiz. Koa naiz. Non bizi zara? Non bizi zara? Bizi naiz. Bizi naiz. Zein da zure lanbidea? Zein da zure lanbidea? Naiz. Naiz. Errepikatu. Errepikatu, repite. Ahora solamente contestando. Orain, bakarrik erantzun. Bakarrik, solamente, bakarrik erantzun. Erantzun, contestar. Bakarrik erantzun. Nor zara zu? Nor zara zu? Naiz. Nongoa zara? Nongoa zara? Koa naiz. Non bizi zara? Non bizi zara? Bizi naiz. Zein da zure lanbidea? Zein da zure lanbidea? Naiz. Osondo, aurrera. Informatikariak bizarra du. Informatikariak bizarra du. Nork du bizarra? Nork du bizarra? Informatikariak. Informatikariak. Informatikariak du. Informatikariak du. Informatikariak du bizarra. Informatikariak du bizarra. Bizarra informatikariak du. Bizarra informatikariak du. Errepikatu. Nork du bizarra? Nork du bizarra? Informatikariak. Informatikariak. Informatikariak du. Informatikariak du. Informatikariak du bizarra. Informatikariak du bizarra. Bizarra informatikariak du. Bizarra informatikariak du. Osondo, aurrera. Informatikariak bizarra du. Zer du informatikariak? Zer du informatikariak? Bizarra. Bizarra du. Bizarra du. Bizarra du informatikariak. Bizarra du informatikariak. Informatikariak bizarra du. Informatikariak bizarra du. Errepikatu. Zer du informatikariak? Zer du informatikariak? Bizarra.
bizarra, bizarra du, bizarra du, bizarra du informatikariak, bizarra du informatikariak, informatikariak bizarra du, informatikariak bizarra du. Osondo, aurrera. Idazleak erlojua du, idazleak erlojua du. Nork du erlojua, nork du erlojua. Idazleak, idazleak, idazleak du, idazleak du, idazleak du erlojua, idazleak du erlojua. Erlojua idazleak du, erlojua idazleak du. Errepikatu. Nork du erlojua, nork du erlojua. Idazleak, idazleak, idazleak du, idazleak du, idazleak du erlojua, idazleak du erlojua. Erlojua idazleak du, erlojua idazleak du. Osondo, aurrera. Idazleak erlojua du? Zer du idazleak? Zer du idazleak? Erlojua, erlojua, erlojua du, erlojua du, erlojua du idazleak, erlojua du idazleak. Idazleak erlojua du, idazleak erlojua du. Zer du idazleak? Zer du idazleak? Erlojua, erlojua, erlojua du, erlojua du, erlojua du idazleak, erlojua du idazleak. Idazleak erlojua du, idazleak erlojua du. Osondo, aurrera. Informatikaria gaztea da. Informatikaria gaztea da. Nor da gaztea? Informatikaria da gaztea. Nor da? Informatikaria da. Nolakoa da? Gaztea da. Nolakoa da? Gaztea da. Informatikaria gaztea da. Informatikariak bizarra du. Nork du bizarra? Nork du bizarra? Informatikariak du. Informatikariak du bizarra. Zer du informatikariak? Zer du informatikariak? Bizarra du. Bizarra du informatikariak. Bizarra du informatikariak. Osondo, aurrera. Idazlea dotorea da. Idazlea dotorea da, baina idazleak erlojua du. Idazleak erlojua du. Idazlea dotorea da. Nor da? Nor da? Dotorea? Idazlea da dotorea. Nor da dotorea? Idazlea da dotorea. Zer da, barkatu. Nolakoa da idazlea? Nolakoa da idazlea? Dotorea da idazlea. Idazleak du. Idazleak erlojua du. Nork du erlojua? Idazleak du erlojua. Idazleak du erlojua. Zer du idazleak? Zer du idazleak? Erlojua du idazleak. Erlojua du idazleak. Oso ondo, aurrera. Zenbat da gosaria? Zenbat da gosaria? Euro bat da, euro bat da. Euro bat da gosaria, euro bat da gosaria. Zenbat da gosaria? Zenbat da gosaria? 2 euro da, 2 euro da. 2 euro da gosaria, 2 euro da gosaria. Zenbat da gosaria? Zenbat da gosaria? 3 euro da, 3 euro da. 3 euro da gosaria, 3 euro da gosaria. Zenbat balio du aldizkariak? Zenbat balio du aldizkariak? Zenbat balio du aldizkariak? Euro bat balio du, euro bat balio du. Euro bat balio du aldizkariak, euro bat balio du aldizkariak. Errepikatu. Zenbat balio du aldizkariak? Zenbat balio du aldizkariak? Euro bat balio du, euro bat balio du. Euro bat balio du aldizkariak, euro bat balio du aldizkariak. Zenbat balio du aldizkariak? Zenbat balio du aldizkariak? 2 euro balio du, 2 euro balio du. 2 euro balio du aldizkariak, 2 euro balio du aldizkariak. Errepikatu. Zenbat balio du aldizkariak?
Zenbat balio du aldizkariak? 2 euro balio du. 2 euro balio du. 2 euro balio du aldizkariak. 2 euro balio du aldizkariak. Oso ondo, aurrera. Zenbat balio du aldizkariak? Zenbat balio du aldizkariak? 3 euro balio du. 3 euro balio du. 3 euro balio du aldizkariak. 3 euro balio du aldizkariak. Errepikatu. Zenbat balio du aldizkariak? Zenbat balio du aldizkariak? 3 euro balio du. 3 euro balio du. 3 euro balio du aldizkariak. 3 euro balio du aldizkariak. Oso ondo, aurrera. Zenbat balio du bazkariak? Zenbat balio du bazkariak? Bazkariak 15 euro balio du. Bazkariak 15 euro balio du. 15 euro balio du bazkariak, 15 euro, 15 euro. Zenbat balio du bazkariak? 15 euro balio du bazkariak. Bazkariak 15 euro balio du. Errepikatu, zenbat balio du bazkariak? Zenbat balio du bazkariak? Bazkariak 15 euro balio du. Bazkariak 15 euro balio du. Oso ondo, aurrera. Zenbat balio du? Zenbat balio du? Zenbat balio du gosariak? Gosariak 3 euro balio du. Gosariak 3 euro balio du. Zenbat balio du bazkariak? Zenbat balio du bazkariak? Bazkariak 15 euro balio du. Bazkariak 15 euro balio du. Gosariak 3 euro balio du, baina bazkariak 15 euro balio du. Gosariak 3 euro balio du, baina bazkariak 15 euro balio du. Gogoratu, gogoratu. Euro bat, 2 euro, 2 euro, 3 euro, 3 euro, 4 euro, 4 euro, 5 euro, 5 euro, 6 euro, 6 euro, 7 euro, 7 euro, 8 euro, 8 euro, 9 euro, 9 euro, 10 euro, 10 euro. Aurrera. Zenbat diru, zenbat diru. Diru gutxi, diru gutxi. Diru asko, diru asko. Zenbat diru, zenbat diru. Diru gutxi, diru gutxi. Diru asko, diru asko. Aurrera. Zenbat da kafe hutsa hemen? Zenbat da kafe hutsa hemen? Hemen. Zenbat da? Euro bat eta 40 zentimo. Edo, euro bat eta 40. Euro bat eta 40. Euro bat eta 40 da. Zenbat da? Euro bat eta 40 da. Euro bat eta 40 da kafe hutsa hemen. Zenbat da kafe hutsa hemen? Zenbat da kafe hutsa hemen? Euro bat eta 40 da kafe hutsa hemen. Euro bat eta 40 da kafe hutsa hemen. Kafe hutsa hemen, euro bat eta 40 da. Kafe hutsa hemen, euro bat eta 40 da. Oso ondo. Aurrera. Zenbat da kafesnea hemen? Zenbat da kafesnea hemen? Euro bat eta 60 zentimo. Euro bat eta 60 zentimo. Euro bat eta 60. Euro bat eta 60. Euro bat eta 60 da. Zenbat da? Euro bat eta 60 da. Zenbat? Euro bat eta 60 da. Barkatu. Euro bat eta 60 da kafesnea hemen. Euro bat eta 60 da kafesnea hemen. Kafesnea hemen, euro bat eta 60 da. Kafesnea hemen, euro bat eta 60 da. Hemen, kafe hutsa, euro bat eta 40 da. Hemen, kafe hutsa, euro bat eta 40 da. Baina kafesnea, euro bat eta 60 da. Baina kafesnea, euro bat eta 60 da. Errepikatu, hemen kafe hutsa, euro bat eta 40 da. Baina kafesnea, euro bat eta 60 da. Azken aldiz, por última vez, azken aldiz, hemen kafe hutsa, euro bat eta 40 da. Baina kafesnea, euro bat eta 60 da.
Oso ondo, aurrera. Gizonak diru asko du. Gizonak diru asko du. Nork? Gizonak. Zer diru asko? Gizonak diru asko du. Andreak diru gutxi du. Andreak diru gutxi du. Nork? Andreak. Zer diru gutxi? Andreak diru gutxi du. Andreak diru asko du. Andreak diru asko du. Ez, Andreak ez du diru asko. Ez, Andreak ez du diru asko. Diru gutxi du. Diru gutxi du. Aurrera. Gizonak diru asko du, baina Andreak diru gutxi du. Errepikatu. Gizonak diru asko du, baina Andreak diru gutxi du. Azken aldiz, gizonak diru asko du, baina Andreak diru gutxi du. Aurrera. Gizona aberatsa da, baina Andrea pobrea da. Errepikatu, gizona aberatsa da, baina Andrea pobrea da. Azken aldiz, gizona aberatsa da, baina Andrea pobrea da. Elkarrizketa dendan. Elkarrizketa dendan. Zenbat balio du alkandorak? Zenbat balio du alkandorak? 25 euro balio du. 25 euro balio du. Errepikatu. Zenbat balio du alkandorak? Zenbat balio du alkandorak? 25 euro balio du. 25 euro balio du. Ez da garestia. Ez da garestia. Ez merkea da. Ez merkea da. Errepikatu. Ez da garestia. Ez da garestia. Ez merkea da. Ez merkea da. Ikasgai honetan zera barneratu duzu. Ikasgai honetan zera barneratu duzu. Esta lección has asimilado lo siguiente. A preguntar y decir cómo es alguien, quién es de una determinada forma, qué tiene alguien, quién tiene algo concreto, cuánto es algo, cuánto vale algo, etc. Ya hemos llegado al final de la lección. ¿Te ha gustado? Espero que sí. Si es así, suscríbete al canal de Basque Lingua y así no te vas a perder el próximo vídeo y seguirás aprendiendo. Eskerrik asko, gracias, eta ondo izan, que te vaya bien. Laster arte. Hasta pronto.